Guk seigarren mailako bi neska-mutil gara. Eroski Konsumerreko aldizkariaren artikulu bat laburtuko dugu. Artikulua nire lehen purea izenburua du. Haur jaio berriek ez nehutzez elikatzen dira bolada batean, eta berdura pureak ematen hastea izaten da ohikoena. 6 hilabetatik aurrera transizioaldia hasten da. Gehienetan, azenagoria, kalabazina, kalabaza, porrua, lekak eta patatak ematea izaten da ohikoena. Beste berdura batzuk ez da komenigarria ematea umea urtea bete arte, adibidez, espinakak eta zerba. Haurtxoaren berdura pureari beste elikagai batzuk erantzi ahal dizkiogu. Oilasko haragia, alkume haragia eta arrain zuria.